Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue, gaur apirilak 5 dugu, asteazkena eta elkarrizketen tartean bi izanen ditugu gaurkoan, batetik Felipe Juaristi idazlearekin izanen gara lehenik eta behin, iragani gabe liburuaren aurkezpenarekin eta bestalde, preso eta iheslarien inguruan sortu den ireki ekimenaren berri emanen dizuegu, sinadura bilketa bat abian jarri egin dute eta ekimen horretako kide batekin egoteko aukera izanen dugu Eneko Jurramendi alemanekin. Horretaz gain zaratak tartean gaurkoan, korrikaren irudiak ikusteko aukera izanen dugu Baztan eta Malerrika aldean. Hori baino lehenago magazinarekin hasteko, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusietara goaz. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Asteazken honetako albisteekin hasteko Jose Miguel Etxeberria Naparraren arrastorik ez dute aurkitu. Labrit herriaren ondoan, Frantzian, aritu dira bila, 1980 geroztik desagertua dagoen Jose Miguel Etxeberriaren gorpuzkinak arrastoak aurkitzeko ahaleginetan jarraituko dutela esan du Inigo Iruin abokatuak. Bertzaldeetaren armagabetzea gauzatzeko egun batzuk gelditzen diren honetan, Ainhoa Aznarez parlamentuko presidenteak baieztatu du armagabetzearen egunean bertan Baionan egonen dela. Talde erregionalistako presidente Javier Espartza jakinarazi du Espainiako gobernuaren aurrekontuak onestearen truke lortu dutela Madrilek konpromisoa hartzea abiadura handiko trenaren zati bat lizitatzeko eta Nafarroako ubidea handitzeko ere. Eremu mistua zabalduta udalen borondatea betetzen ari direla ere, azpimarratu du Uxue Barkosek, UPNek eta PP alderdiek eskatuta parlamentuan egindako agerraldian. Eta Salestarren orubean 18 solairuko etxeak ez baimentzeko eskatuko dio Iruñak Nafarroako gobernuari. Joseba Sironek errandu, espekulazioan oinarritutako proiektua dela hauxe. Zilbetiko meategia bertan bera uzteko epaia berretsi du Gorenak. Eta aurrera jarraituz albisteekin langabezia datuak gurean, bera egindu langabeziak Nafarroan 367 pertsona gutxiago daude. Iruñeko Gazterianen etxeak Rubik kubuen lehiaketa hartuko du asteburu honetan, eta albisteekin bukatzeko korrikako lekukoa Gipuzkoatik Bizkaira pasatu da. Eskerrik asko Aitziber Iturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, Diario de Navarra egunkariari dagokionez, gaurko lerroburu nagusiak hauxe dio, Nafar gazteak 13 urterekin hasten dira alkohola edaten, gehien edaten dutenetakoak dira gainera. 40%ak 2 eta 4 ordu artean 5 kopa edaten dituela onartu du. Gaurko argazki nagusiari dagokionez, polizien aldarrikapena gobernuaren legearen aurka, araua deusesteko 500 foruzaingo eta udaltzain bildu ziren atzo protestan exekutiboaren egoitzan. Eta protesta hori erakusten duen argazkia gaurkoan Diario de Navarra egunkarian. Bestalde, bi albiste gehiago nabarmentzekoak, batetik Rajoyek Nafarroaren ekarpena 627 milioietan zehaztu du 2017 urteari dagokionez eta bukatzeko Gorenak Zilbetiko meategi proiektuaren baliogabetzea berretsi du. Aurrera egin dezagun gaurko Diario de Noticias egunkariarekin, lerreburu nagusian UPNrekin akordioa egin eta gero, Rajoyren aurrekontuek 125 murriztu dute Nafarroako inbertsioa. 319 milioiko zorraren 45 abiadura handiko trenaren gastua ordaintzeko izanen da. Bestalde, lerroburu txikiago batean, azken urtean Nafarroan 108,5 jaitsi da langabezia 2009tik martxorik hoberena izan da.
Bestalde gaurko argazki nagusiko protagonistak poliziak arautzen dituen lege berriaren aurka 500 foruzain eta udaltzain izan ziren elkarretaratzen, eta elkarretaratze horretako argazkia dugu gaurkoan. Bukatzeko, Naparraren bilaketa hasi zuten atzo, oraindik ez da gorpua agertu. Eta gara egunkariarekin aurrera jarraituz, gaurko azaleko lerroburu nagusian, fruiturik gabeko Naparraren bilaketa Labriten 37 urte eta gero kasua irekita dago, jendarmeek 3 zonaldetan bilatu zuten gorpua, baina ez zen inondik agertu. Bestalde gaurko argazki nagusiari dagokionez, adierazpen batzuk ditugu. Jone Goiri Zelaia abokatuarenak Inigoren heriotza pilotakada batek eragin zuenaren zalantzarik ez dago. Kabakasen hilketaren 5. urteurrenean adierazpen horiek ekarri dituzte gaurkoan, eta San Mameseko argazkia dugu erdialdean gara egunkaria. Bestalde, 2 albiste gehiago nabarmentzekoak, Lakua Karlo instituzionalera mugatu du apirilak 8-rako babesa. Eusko Jaurlaritzak ez du inor bidaliko Baionara etaren armagabetzera. Eta bukatzeko kirol kontuak, Irribarria eta Rezusta presiori gabe finalaren aurrean. Eta aurrera egin dezagun Berria egunkariko azalarekin, lerroburu nagusian gaurkoan, herritarren bakegintza engaiatua. Bake artisauen deiarekin bat egin duten 10 lagunek, apirilaren 8ko ekinaldiarekin bat egiteko beren arrazoiak azaldu dizkiote Berriari, goian izen eta aurpegiak ikusi ditzakogu. Bestalde, erdialdean eta argazki batez lagunduta ez dute Naparra aurkitu, landetan bilatu dute, baina ez dute antzeman Jose Miguel Naparraren arrastorik, familiak diligentzia berriak eskatuko ditu. Eta bukatzeko, beko aldean argazki batez lagunduta ere, aste honetako protagonista nagusia, korrika, instituzioak euskalgintza eta lekuko bakarra, euskalgintzako eta instituzioetako ordezkariek elkarrekin eta batera egin dute Santiago Zubiko korrikaren kilometroa. Eta erakusgarri dugu hortxe beko aldean dugun argazkia. Eta bukatzeko, ikus dezagun zenelako azala dakarren gaurkoan Euskal Herria irratiak. Goiko aldeari dagokionez, lehenik eta behin talde antimilitaristek gobernuari eskatu diote ez ditzala gastu militarrak ordaindu, eta hortxe argazki eta guzti ere badaukagu. Bestalde, Sortzenek Anteoniutin eginen du Euskal Eskola Publikoaren jaia, maiatzaren 21 eta bideo bat ere ikusi dezakegu. Gaurkoan ere Naparraren inguruko albiste Euskal Herria irratian, izan ere lehenago komentatu dizugun moduan, Naparraren gorpua ez dute aurkitu lehen indusketa lanetan. Eta bukatzeko gurean.eus, webgunearen inguruko albistea gaurkoan, Flysheet taldearen lan berriaren inguruko albistea beko aldean. Apirilak 5 dugu gaurkoan, asteazkene ikus dezagun zenelako albisteak ditugun gaurkoan Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko berdintasun eskolak abian dira, lehen hezkuntzako 6. mailakoei zuzenduta, zeinaren bitartez landuko baitira berdintasunik eza, estereotipoak eta neska mutilen etorkizun akademikoa. Lehen saioak hurrengo astean hasiko dira eta ikasle, irakasle zein familiei zuzenduko zaizkie aste honetan. Bestelako kontuekin aurrera segituz, Rubiken kuboaren mundu artistiko eta matematikoa asteburuan Gaztediaren etxean, beroketa jarduerez betetako egunaren ondoren lehiaketari ekingo zaio. Ostiraleko proposamen irekien ondoren, larunbatean eta igande goizean, Iruña Open 2017 txapelketa jokatu egingo da. Iruñeko udalak ofizialki eskatuko dio Nafarroako gobernuari salestarren proiektua aldatzeko, dorreen moldaketa eskatu dute udaletik. Eta bestalde Iruñeko alkateak Joseba Asironek Kanadako enbaxadorea hartu du bere bulegoan.
Bukatzeko musika kontuekin utziko zaituztegu Iruñari dagokionez, Nordic Voices Norvegiako taldearen kontzertua izanen da gaur Santo Domingo elizan. Iruñeko udalak antolatutako erlijio musika zikloaren barruko hitzordua izanen da arratsaldeko 8:00. Eta oraingoan bai bukatzeko Los Impresentables obra antzeztuko dute gaur Gaztediaren etxean El Camerino elkartearen eskutik izanen da arratsaldeko 6:00. Iruña alde batera utzi eta joan gaitezen asteazkenero bezala Hego Esibarraldera lehenik eta behin. Sarrigurengo zaletuen erantzuna paregabea izan zen 2017ko itzuliaren lehenbiziko etaparen helmugan Sarrigurengo zaletuen erantzuna paregabea. Bestalde, herritarrek parte hartzeko prozesu bati dagokionez, Gorraizko 13. eremuko 667. lursailean, Gorraizko gaztelua hotela zabaltzeko hirigintza jarduketarako plan berezia aldatuko duen proposamena argitaratu dute. Hala beraditzera ematen da apirilaren 10ean, arratsaldeko 7:00 informatzeko eta parte hartzeko bilera bat izanen dela Gorraizko hoteleko egoitzan berean eta nahi duena sartzen ahalko dela bertara. Hego Esibarralde batera utzita joan gaitezen Etxauri aldera, Euskara ikasteko diru laguntzak banatuko dira 2017-18 ikasturteari dagokionez, eskabideak aurkezteko epea irailaren 28an bukatuko da. Eta beste deialdi batekin ere aurrera jarraituz, euskarazko udalekuetan parte hartzeagatik diru laguntzak banatuko ditu Etxauriko udalak, Oinarriak udalgo orrialdean dituzue. Zerbitzu anitzak deialdia argitaratu dute ere Etxauriko ibarrean, Oinarriak eta zerrendak udalgo orrialdean dituzue. Eta korrika ere Etxauri aldean ospatu eginen dute, apirilak 8 larunbata honetan korrika festa antolatu dute, korrika txikia kontzertuak eta afari herrikoia izanen dituzte besteak beste. Eta Galarreko zendeara joanen gara bukatzeko, adinekoen txangoa prestatu dute apirilaren 21ean ostiralarekin Errioxako Bibanko upategira. Izen emateak apirilaren 9 bitartean egin behar dira, kultura batzordeko arduradunen bitartez. Magazinaren lehenengo zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, gaurkoan lehenengo gonbidatua idazle bat izanen dugu, Felipe Juaristi, iraganik gabe liburuaren aurkezpenarekin izanen dugu. Beste alde batetik gaurkoan preso eta ieslarien inguruko gaia landuko dugu, ireki ekimeneko kide batekin izanen gara, izan ere sinadura bilketa bat abian jarri egin dute, horren inguruko xehetasun guztiak Eneko Jurramendi Alemanek emanen dizkigu. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, Baztan eta Malerreka aldean aritu zen korrika eta irudi batzuk ikusteko aukera izanen dugu.